Gabon, ongi etorriak izan, ongi etorriak zuek ere, Delirium. Berdin. Bueno, lehendabizikoz, Andoni, lehendabizikoz ahotzenean. Osea, justo 15 urte bete ditugu, eta zuek lehendabizikoz jotzen ahotzenean. Ba bai, lehendabizikoz normaladan bezala, zegoen dela 30 urte lehagoen duen nagusia, eta aukerak izte beki, baina arte bentsat. Horregaitzik, bueno, disko berria, hor dago, maiatzean aurkeztu zenuten, handikona, ze moduzko ibilbidea induzue? Politxa da. Ekuen duen lehenengo probatzeko 3 lautxerin gitzo txikitan, gero bek eta gero festival batzuk, eta ja zegea bain neuko jiratxo hontan, aretotan, honetxe dira politxenak, jende aurre, eta gogoaken. Hori da, oain... Bai. Bira dator ikusi dugu, Mikel dagoela zuekin, Mikel Kazaliz? Ba bai, bizitzen gozak, bakizu. Gauza batzuk aldatzen dira, patxi erabakizuen taldia guztia, bere gustatzio, eta sortu zen Mikelen aukeria, eta hemen gautz behakin. Mikelon, gaur estreno. Hor dago agurtzen. Bueno, besterik ez, bakarrik ezan diskoa Maukarekin atea duzuela, horre eukiko zue diskoa merchandisea, eta bestela, azoka egunetan Maukaren estanean. Eta, besterik gabe, egurre. Ondo, pasau. Geu bezala, venga! Zitzaren txorakariak Zita bulkatu nebarraz Gauxe du gauxe
Gabon! Talarian Erantzun badiazu, erantzun goizu
ondo. Por cierto, badirudi, barrutik ez dela, familia ondo dihoa, ez da arazoa, baina zerbait falta zait hori da gakoa. Enpresa aurrera doa, ezin dizkajatu, ez da boroko minak, zoinetik akendu, baina zerbait falta zait hori da gakoa, kan bat hartuta alda soluzioa. Sabes, zituzkeroa, probatzera doa. Badiazu, erantzun goizut, zuzuk esan dezu, nondik handiazut, zuzuk esan dezu, dena itxura da, kanpotik badirudi, barrutik ez dala. Gabon, berriz ere. Ondo? Bale. Zagatia nikua? Bai, nebizu begizu, zanari, atzatzeko volumena. Bueno, oin beste kanta pare bat zara joko reu, bat eze oso zarra, gure oso guztokua, eta gustentzako nahotia. Indeporros berua, dake izena, más o menos. Jakin gozu, señores.
bateri eman zua. Azekeskan pentsatzen, ezarri zaleken. Azekeskan pentsatzen, ezarri zaleken. Herriko boto zebe bosteak hartu eta eman zua. Zua! Porruetan derua, Nire zain gare ba. Urteko guztiak hartuta volumetan bakarrik emateko zua. Zua! Alkaten errai berra da hartu eta eman. Zua! Zua! Zua gahan! Eskerrik asko! Ikusi. Ikusi eta ikasi. Atzpentza zerren berri daukazula heltzeko iremo gara. Entzun, argi eta garbi entzun. Irengoruan ezaten diren gauza guztiak entzun. Ikusi eta ikasi. Ez ezagero inoz eukarik ez duzula izan. Aldo, ondo aldo. Ez galdu edean inoz berriz ez duzun edukiko gauzak. Ikusi eta ikasi. Eta ondo entzun. Aldo. Ikusi
eta ikasi. Jarrik asko! Barra batean kalondoa dermatu, taburetean jarri aztean. Aziko ronda eder bat eskatu, lasterraziko bar eztabaidan. Denok denetaz dakigu, baina inork ez goz bat. Noiz eziko garen ahotza altzatzen, denok batera. Zer izango da oraingoan, reatu batzen hasi naiz. Aio! Lasai! Gelditzen altzo izu zer zer tokatzen da horrengoan. Bai edo Shanghai, Aio! Lasai! para guztia zuretzako naiz. Zerbeza hori probatu biharko da, zubiaren zazpitxerdietan. Kotxia gizkia parkauta dauka, oai monetak azkarre moetu baiz. Mundua konpontzen galdu, mingaino loritzerakoan. Hobeto erretiratu gabeko amaiketan. Bueno, jendia, placer batzuen aurrean egotia, espaldiko partez. Ikusten zen bezala gaur, berritasun batzu dakau. Opa, Mikel, ongi etorri. Ta venga, dena gozatzea, ondo pasa. Zetokatzen da horrengoan, Bai edo Shanghai, Aio! Lasai! nahi aldezu ez ezer bai zer izango da horrengoan. Reotu batzen hasi naiz, Aio! Lasai! bere guztian norberantzat naiz. Nahi aldezu ez ezer bai, Aio! Lasai! aio, Lasai! Aio! lasai. Lasai! Garzi! Bueno, hain beste pare bat kantua bat pizkat urte batzuk ere baraka. Baina gustatzen zuen, guri ere bai. Ale! Bueno, gaur egun amaitzeko doriko guzia. Boi, yes. Abizo, Biago berriz. Dale. Gitxe giltzen pare bat kantata borrengo arte. Ikusi arte.
ikusten Goizean goizo zaruan Leioak guztirik daude Hoatzak entzun jaike naiz Derririk ez dakarrego nonaik Kezka gabe hartuko dut Kafez bat lasai, lasai Horaitik erdilotan naiz Norbaitek bautu esan Gaur zerbait gertatuko dan Gure bizimodua postutzeko Edo agian aldatzeko Eguzkiak alde batetik irten Eta bestetik sartzen da baina bien bitartean inork ez daki zertan dan Bakarrik berriz etorriko dela Lainoinak eta gero dator zeru argi-argi Lainoiunak ikusten Lainoiunak ikusten Goizean goizo zaruan Leioak guztirik daude Hoatzak entzun jaike naiz Egun derrit bat daukagu hemen Orain bakarrik behar dugu Itxarotan azaitu eta inoiz ez galdu Egun danak ez dira berdin Kebab Ondo, venga. Azkeneko kantia dikua, Poliki guaz. Pour la mer.
doa Itxasora zijoaz Zen ideak lagunak ezan eskali horrian dutzito Doa Horrela da bizitza Zala zalean naizela perioan Derzean behin gorratu adiozu Baina nire barnean maite duzu Ahora, eskerrik asko, hurrengo arte. Venga.